Arizmendiarrietaren hitzetan, mundua ez zaigu eman soilik kontenplatzeko, eraldatzeko baizik. Hori da hain zuzen ere GEICOP proiektuaren abiapuntua, gizarte eraldaketaren mugak zabaldu nahian sortutako prozesuari ekitea. Helburua Arrasateko kooperatiba esperientziaren inguruan ematen ari den gizarte eraldaketarako mugimenduari tokiko global ikuspegia txertatzea da. Hau da, gizarte eraldaketaren bidean Mondragon taldeko kooperatibak indartzen dituzten lanlerroen mugak zabaltzea beste errealitate batzuekin elkarlana sustatuz eta elkarlanean erantzunak sortuz. Gaur egun mundu globalizatu batean bizi gara eta bidea oztopatzen duten zailtasun globalei erantzun globalak emateko bidea zabaltzen du GEICOPek. Mondragon taldeko 4 kooperatibak hartzen dute parte prozesu honetan, Ederlanek, Kopresik, Maierrek eta Arizmendi ikastolak. Hauek Brasilgo lurri gabeko mugimenduaren beste 4 kooperatibarekin, Kokabi, Kopan, Koperuniau eta Camino do Saberrekin jardun dute elkarlanean 2 urtez, gizarte eraldaketarekin lotura duten erronkei erantzun bateratua bilatu nahian eta batak bestearengandik ikaspenak ateraz. Lankidetza prozesu honetan hainbat gai jorratu dira, besteak beste parte hartzea, printzipio kooperatiboak, genero berdintasuna eta jasangarritasun ekologikoa. Bi errealitateen begirada ezberdinak kontuan izan da, elkartruke lana garatu da gai horien inguruan. Esperientzien hartu emanak dakarren ikaspena gizarte eraldaketarako bultzada izan da. Elkarrizketa hauetatik sortzen da elkartruke teknikoaren lanildoa eta 8 kooperatibetako talde eragileen artean 4 bikote sortu ziren erronka teknikoetan lan egiteko. Adibidez, merkataritza plangintza baten garapenean elkarlanean aritu dira Kopan eta Kopresi kooperatibak eta Camino do Saber eskola itineranteak eta Arizmendi ikastolak marko pedagogikoak eta ebaluaketa arloak landu dituzte. GEICOPen ere izan du eragina COVID-19 pandemiak eta proiektuaren kudeaketarako erronka bilakatu zen. 2020 urtean aurreikusita zeuden bidaiak bertan behera geratu ziren eta lana online modura moldatu behar izan zen. Horrek Brasildarren testu inguruan suposatzen duen zailtasunarekin. Hala ere bilera telematikoei esker harremana mantendu eta indartu egin zen prozesuaren zentzua eta helburua galdu gabe. Baina zorionez eta bidean egindako lana eta esfortzuari esker, azaroan lurri gabeko mugimenduko 4 kooperatibetako ordezkariek 10 eguneko bisita egin zuten Euskal Herrira. Egun horietako plangintzaren barruan, Mondragon taldeko kooperatiben talde eragilekin egon ziren elkarlanean, eta beraien jardueratik gertu dauden beste kooperatiba batzuk ezagutzeko aukera ere izan zuten. Brasildarren hitzetan, bidaiak emandako informazio, esperientzia eta ikaspen elkartrukea oso onuragarria izan da. Bai gure kooperatiben antolaketa ereduaren ikaskuntza eta ekarpenagatik eta baita esperientzia kultural aberatsa izan delako ere. Bisita hau ez da GEICOP prozesuaren amaiera izan. Lehenengo kapitulua izan dela esan dezakegu. Bidaiaren amaieran egindako ebaluaketa jardunaldietan, kooperatibetako talde eragiletako pertsonek aldarrikatu dute bidaiak jarraitzeko gogoa piztu diela eta prozesua bera ere indar berritu duela. Bertan ezarri ziren lan agenda berriaren lehenengoko konpromisoak eta etorkizunera begira jarraitu beharreko lanildoak ere bai. Etorkizunean kooperatiba eragile gehiago jasotzeko prest egongo den prozesu baten lehenengo harriak finkatzen ari dira.